Grabatzen ari garen honetan gaueko 11 puntu-puntuan direnean, Portugalek eta Txekiak jokatu duten Eurokopako F multzoko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren eta lehen jardunaldia itxi duen norgehiagokaren analisia egingo dugu espero moduan. Portugalek irabazi egin dio 2-1, baina galanki kostatu zaie, Portugaldarrei gaurkoan Txekiar Errepublikari irabaztea. Beno, lehenik eta behin amaikakoekin, hasiko gara, 3-4-3ko sistema nabarmen xamarrarekin, atera da Roberto Martínezen taldea, Diogo Costa izan da atepean, Ruben Dias, Pepe eta Nuno Mendes atzealdearen erdialdean, hegaletan Diogo Dalot eta Joao Cancelo, baina hegaleko jokalari aurreratu moduan, erdian aritu dira Vitinha eta Bruno Fernandes eta goian eskuin aldetik Bernardo Silva, ezker aldetik Rafael Leao eta erdian Cristiano Ronaldo izan dira. Txekiar Errepublikako entrenatzaile den Ivan Hasekek hause atera du. Estanek izan da atepean, iruko lerroan Krejci, Ranak eta Holz, zelai erdian Souzek, Euskarri modura Schulk eta Probot, zelai erdian, apur bat aurreratuago, hegaletan Dudera ezkerretik eta Kufal eskuinetik eta goian Kutxa eta Patrick Schick. Beno, norgehiagoka hasieratik ikusi da zeintzuk ziren bi taldeen asmoak. Batetik Portugal geneukan, erabat erasora joatea zela bere helburua, atzealdeko bloke hori oso aurreratua eduki du gaurkoan Portugalgo selekzioak eta beste aldetik Txekia genuen, bere aurrelarien menturan zegoena, apur bat kontraerasoak eta erasoak antolatzerako garaian. Eta beno, norgehiagokari dagokionez horixe, hasieratik Portugal Txekia estutzen ikusi dugu, baina aukera garbirik sortu gabe horixe izan da. Portugalen errealitatea, jokalari guztiak oso parte hartzaile zeuden, Txekiako atzealdea ere sendo zen, bloke horretan defenditzen, baina burua uste dezente sortu dizkiona gaurkoan atzealdeari Rafael Leao izan da, Milaneko jokalariak norgehiagoka ona egin du, batez ere lehen zatian, esango dugu sekulako burua usteak sortu dizkiola Holzi, eta alde horretatik behintzat Portugalek arriskua sortu du, baina ez da nahikoa izan lehen zatian hori golak sartzeko, eta gainera 3-5-2 sistema esan dugu Txekiaren aldetik, baina 5-3-2 esango dugu, hor nabarmen kokatu dira 5 atzelari, hegaleko jokalariak ere oso atzeratuak, zelai erdikoak ere nahiko atzeratuak, baina esan daiteke Heisekek oso ongi bilatu duela lehenengo zati horretan oreka hori Portugal ez sartzeko, baina Portugal modu batera bestera saiatu da, baina iruditzen zait vertikaltasuna ere falta izan zaiola, jokalari asko ditu, baloia ukitzen dutenak, zelai erdian jabetza edukitzeko ere oso garrantzitsuak izan ohi direnak, esate baterako Vitinha, sekulako jokalaria, Paris Saint-Germainen aurten asko nabarmendu den netako bat, eta gero Bruno Fernandes, Bernardo Silva behar bada vertikalxeagoa, baina gaurkoan ere kosta egintzaio hor askotan ikusi dugu, kanporaka ateratzen, baina gero eskuinarekin paseak ematen, bere urrezko ezker hori gaurkoan ez du behar bada atera, urrezko ezker horrek ez du distira handiegirik atera gaurkoan, baina hortxe, Portugal erabat erasoan eta Txekia bizirauten atzeko lerro horretan, eta baloi luzeak ipintzean Kutxa eta Xikek baloien bat edo beste kontrolatzen zuten, eta apur bat zelai erdiko jokalariekin laguntza hori lortzera edo. Gerora, pixkanaka, bigarren zatian esango dugu, lehen zatian ez baita aukera garbirik ere izan, hor Cristiano Ronaldo gaurkoan egia esan nahiko
desagertuta ibili da, eta hori bilatu dutela, norgehiagokan zehar, dezente bilatu dute hor, Bernardo Silvak nabarmen kanpo aldera izkin egiten zuenean, Cristiano Ronaldoren burua bilatzera joaten zen ezker horrekin, baina egia da gaurkoan erdiko atzelariek oso ongi irakurri diotela ia erremate guztietan Ronaldori, eta gutxitan errematatu ahal izan du Portugaleko izarrak gaurko honetan. Eta, bigarren zatian jada beste gidoi bat izan du norgehiagokak. Nola baitean esan daiteke. 60. minutuan egin dituzte lehen bi aldaketak txekiarrek jada aurretik gertatu den guztiagatik, ez? Portugal berdin atera da, erasoko regia da, behar bada lehenengo zatian protagonista izan diren jokalariak esan dugu, ez? Rafael Leao lehenengo zatian burua uste handi xamar bat izan dela Txekiako atzealdearentzat, baina bigarren zatian pixkanaka itzaltzen joan da, baina hala ere Bernardo Silva nahiko azaltzen ikusi dugu, atzeko lerrotik ere Bruno Fernandesi beste disposizio bat ikusten zitzaion, eta alde horretatik, hala ere aldaketa erasokorrak egin ditu Txekiako entrenatzaileak, 60. minutuan Kutxa eta Xik kendu ditu, eta Lingre eta Txiti sartu, egin batean logikoa dela esan daiteke, eta gainera ongi irten zaio, naiz eta eurek ez duten golikan sartu, 62. minutuan, oraintxe azalduko dugu nola izan den hori, baina 62. minutuan iritsi delako Txekiarren lehen gola. Hala ere, hor Kutxa eta Xik kentzearen arrazoietako bat iruditzen zait, sakrifizio gehiegi egiten ari ziren atzealdean, Txekiak Portugalen presioa eta Portugalen jokorako nagusitasuna tarteko erasorako iaia ez du betarik izan, eta bi aurrelari hauek kenduta nik uste entrenatzaileak beste joko bat nahi izan duela, behar bada defentsan gehiago lagunduko zuten atzelariak ere izango zirelako, eta emaitza positibo bat behintzat naiz eta ez irabazi ateratzeko atzealdean jokalari guztien irmotasuna ezinbestekoa zen Txekiarentzat, eta bi hauek ala emango ziotelakoan edo aldaketa egin du, eta ara nolakoa den futbola, lehenengo zatian Portugal ikusi dugu dominatzen, erabat zapaltzen, aukera garbi biren bat edo beste ere izan duten, naiz eta ez oso nabarmenak izan, baina ara Lucas Probodi Kufalen pase bat areaz kanpoan iritsi zaion, eta honek ezin hobeto sartu du oina areaz kanpotik sekulako gola sartu du erabat baloia, horrelaxe norabide honetan joan da, eta erabat Diogo Costaren aldetik urrundu denean ezin izan du ezertxo ere egin atezain Portugaldarrak. Hori izan da, egin batean Txekiak egin duen jaurtiketarik garbiena, eta ara golean amaitu den, ikeragarria izan da, zalantzari gabe. Kolpe gogorra izan da hori Portugalentzat, baina nik uste on ere egin diola lehen gol horrek. Izan ere, jada nahikoa zapaltzen ari bazen Txekiar Errepublika, gerora are gehiago zapaldu du, beste erritmo bat sartu du, beste intentsitate bat, eta horren isla izan da Roberto Martinezek 63. minutuan, hau da, Txekiak gola sartu bezain laster, Dalot eta Leao kendu dituela Gonzalo Inazio eta Diogo Jota ateratzeko. Diogo Dalotek norgehiagoka ona egin du, erasoan, atzealdean ere lagunduz, erne, baina behar bada erasoan beste presentzia bat eskatu hartzaio. Ez egia da Joao Cancelo zeukatela, eta Joao Cancelo jokalari oso erasokorra da, gainera Portugalen sistemak mesede handia egiten dio hiru erdiko atzelarirekin jokatzeak, hor gero estaldurak egiterako garaian eta abar, eta bestetik Nuno Mendes ere atzelari oso erasokorra da, eta behar bada Dalot ez da hain erasokorra, hala ere gaurkoan dezente sartu da erasoan, hor presentzia handia izan dute erdiko atzelariek, Pepek ezik
Dalotek eta Ruben Dias bera ere askotan igotzen zen, erdiraketak eta abar ipintzera, ez, errematatzera, ipintzera baizik, eta alde horretatik Dalotek behar bada ez du hainbesterainoko protagonismorik izan. Eta gero Rafael Leao esan dugu lehen zatian oso arriskutsu ikusi dugu, baina azken unean behar bada ezin angeluak aurkitu jaurtitzeko edo erabaki onak ez zituen hartzen jaurtitzerako garaian Rafael Leao Portugaleko hegaleko jokalariak, eta bere ordez Diogo Jota atera da, beno, Gonzalo Inaziok funtzio berbera bete du, kasu honetan Daloten funtzio berbera, egia da beste aldetik jokatu duela, ez da agian bestea bezain beste sartu hor erasora eta abar, baina bai ongi ikusi dugu, eta alde horretatik behintzat garrantzitsua izan da Gonzalo Inazio sartu izana, eta garrantzitsua izan da baita ere, naiz eta Leaok lehen zatian egin dituen deabrukeriak ez dituen egin Diogo Jotaren sarrera. Diogo Jotak Liverpooleko jokalariak benetan minutu oso onak jokatu ditu, baloi asko bilatu dituzte bere gana, saiatu da, izkin egin du, baina horixe, beste askori bezala azken metro edo azken pase horretan zehaztasuna falta izan zaio, eta 79. minutuan Aranon merezitako gola sartu du Portugalek, Portugaldarren erdiraketa bat, uste dut Bernardo Silvak egin duela, eta hor atezaina eta jarnak ez dira ongi ulertu, eta jarnakek buruz bere atean sartu du. Krudela zen hau Txekiarentzat, baina Portugalek merezi zuen gola zen, norgehiagoka nola zioan ikusita. Eta 79. minutu hori kolpe handi xamarra izan da Txekiarentzat, oraindik ere atzean gehiago sartzera bortxatuko baitzituzten, eta Portugalentzat berriz sekulako moral igoera izan da. Zalantzari gabe, hortikan aurrera intentsitate berdinarekin jarraitu dute, egia da zehaztasuna ez esan dugu eta aukerak sortzeko beta, baina beti ezin da zehaztasun berbera eduki, eta hori gertatu zaio gaurkoan egin batean. Eta gero, 79. minutuan Probod eta Schulk kendu ditu entrenatzaileak, eta, zelai erdian beste freskotasun bat eman nahi izan dio, batez ere Barak eta Septxitxekin, kasu honetan Portugalek, oraindik ere domeinua zuelako, oraindik ere norgehiagoka asko geratzen zen, eta kontserbatu beharra zeukan emaitza hau, eta alde horretatik horretarako atera dira, eta Probot eta Sultzen norgehiagokaren inguruan, Probodek noski gola egin du, golegile izan da, baina orokorrean baloi asko ez dira pasa euren oinetatik, ez du Txekiak inondik inora ere, joko asoziatibo hori edo egin, eta Probod eta Sultz atera egin dira, eta Barak eta Septxitxek jada emaitza mantentzera edo atera dira, eta ez dute lortu, egia esan. Gero, 86. minutuan izan da Cristiano Ronaldok sekulako jauzia egin du Bernardo Silvaren erdiraketa baten ostean, eta gero Diogo Jotak aldaratzean buruz errematatu eta gola egin du, baina epaileak balio gabe utzi du, eta hortxe ikusi dugu jokozkanpoko semi-automatiko horretan, nola Cristiano Ronaldoren sorbalda apur bat aurreratuago zegoen. Gero, 80. minutuan, 80. minutuan hori da, Semedo, Konseinzao eta Neto sartu ditu, eta hementxe etorri da norgehiagokaren gako nagusia, Cancelo, Mendes eta Bitinak kendu ditu, banan. Cancelo norgehiagoka ona egin du, beti bezala oso jokalari polivalentea dela erakutsi du, alde batean, bestean, barnetik, kanpotik, Portugalentzat ezinbesteko jokalari aurkariak nahasteko, eta gainera duen zehaztasunarekin eta asko ematen dio, eta gaurkoan ere alaxe izan da, Nuno Mendes beste horren beste jokalari oso erasokorra, behar bada ez Cancelo bezain besteko prestigioa duena, baina
sekulako denboraldi egin du Paris Saint-Germainekin, gaurkoan ere ongi bete du bere lana, eta azkenik Bitina ere kendu du, bueno, Bitina zer esan, ez? Zelai erdian dagoen taldean dagoela oreka handia ematen dio, eta hori oso garrantzitsua da, eta euren ordez Semedo, Konseinzao eta Neto atera dira, eta ara non Konseinzaok aldaratze bat hartu duela area barruan eta sareetara bota du eta Portugalek merezitako garaipena eskuratu du gaurkoan. Gero Hols kendu du Txekiak eta txori atera du, baina jada ez zegoen ezertxo ere egiterik. Portugalek azken atzean merezitako garaipena eskuratu du, Serbiarentzat baldekada urrotz izan da gol hori, baina nik uste emaitzak justizia egiten duela. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu bitartean on izan agur.